Alazne San Zinena Lertxundik hartu zuen errege egunean Elizondoko alkatearen aginte makila, Mikel Sobrinoren eskutik. Batzarre berean joan den urteko kontuak itxi zituzten. 2.581,41 euroko irabaziekin. Hain zuzen, 2016an 117.487 euroko diru sarrerak izan zituzten Elizondon eta 114.886 euroko irteerak. Urte hasieran 39.204 euroko saldoa zenez gaur egun 41.785 euro ditu Elizondoko herriak. Dena den, Iriarte pilotalekuaren teilatua egiteko lanetarako 30.000 euro bideratuko ditu aurten Elizondoko herriak, aurrekontuaren 20%. Alazne San Zinenak 42 urte ditu eta Elizondoko 3. emakume alkatea izanen da, Ana Mari Marin eta Pilar Munarrizen ondotik. Berekin batera kargodun lanean ariko dira azken bi alkateak, Xavier Torres eta Mikel Sobrino, baita Luis Javier Laurnagaray, Eneko Escudero, Juan Mari Maia, Kepa Lázaro, Josune Bertiz, Xavier Arregi, Uxoa Garmendia, Javier Alemán, Andrés Barberena eta Imanol Arretxea. Eta, kargo hartzeak ilusia handia egiten didala, eta saiatuko naizela gauzak orain arteo bezain ongi egiten. Hauek dira herriz herri ondoko 2 urteetarako baztanek izanen dituen zinpeko alkateak. Almandozen Luis Roldan, Amaiurren Mikel Mujika, Anizen Ainhoa Maritorena Azkarate, Aritzkunen Asier Lizartza, Arraiozen Jose Lurretegi, Azpilkuetan Miguel Ángel Azkarraga, Berruetan Carlos Garaikoetxea, Elbeten Fermín Almandoz, Elizondon Alazne San Zinena, Erratzun Miguel Etxandi Irigoyen, Gartzainen Fernando Arrastoa, Iruritan Pello Obregozo, Lekarozen Matxari Plaza, Oronozen Ruth Peña Tena eta Zigan Juan Amari Gortari. Hilbeltza Euskal Nobela Beltzaren astea ospatuko da Hilbeltzaren 16-22 egitarau zabalarekin. Horrela, hilaren 16an astelenean arratsaldeko 7:30 Arizkungo liburutegi beltzan idazlekin solasean ekimenaren baitan Patxi Larrionekin feriatzaileak liburori buruz solasean ariko dira. Hilabetearen 18an asteazkenean arratsaldeko 7:30 Anizko elkartean beltz guztiak ez dira bele solasaldia eskainiko du Miguel Ángel Elustondok, Gotzon Garate oroimenean. 19an hortzegunean 7an Berroetako Gure Ametsa elkartean Patziku hil arte solasean hitzaldia eskainiko du Patziku Perurenak hilen xarma liburuaren inguruan. Hilabetearen 20an hortziralean arratsaldeko 7an Elizondoko Arizkunenea kulturetxean Euskal Herriaren ABD-ak labur metraia ilun aukeratuak bideo emankizuna eskainiko dute Beñat Iturriot, Santi Leone eta Ane Urkiolak. Hilabeteren 21an egun osoko egitarau zabala prestatu dute, asteko larunbat goizeko 11etan Arizkunenean, fikziorako argudioak politikaren trama beltzetik mai ingurua eskainiko dute Teresa Todak eta Gorka Bereziartuak, Mikel Soto moderatzaile dutela. Ordubitan bazkaria izanen dute Erratzuko Etxeleberteko txokoa elkartean. Txartelak 15 eurotan daude salgai eta nahi izanez gero email bidez ere eska daitezke. Bazkal ondotik elkartean berean liburu aurkezpenak eginen dituzte. Lehertu da festa Eneko Aizpuruarena, Ultimes Deixetz Itxarobordarena, 33 Eskil Miren Gorrotxategirena eta Freeport Ander Odriozolarena. Ondotik Erratzuko ostatuetan barna susmagarrien gaua. 9etan kontzertua Etxeleberteko txokoan Dix eta Biok Markos Untzetaren eskutik. Hilabetearen 22an azkenik igande goizeko 11 aterritan ipuin kontaketa teatralizatua eginen dute Lekarozko plazan. Arratsaldeko 7:30 egun berean berriz berso trama izanen da Arizkunenea kulturetxean. Andoni Egaña, Onintzen Beitia, Julio Soto eta Alaia Martin ariko dira bersotan.
Josu Goikoetxea gai jartzailearen erranetara. Hilbeltza elkarteak antolatu du Euskal Nobela Beltzaren astea Baztango udalaren eta hainbat komunikabide elkarte eta herriren laguntzarekin. Horretaz gain, bertze zenbait laguntzaile biltzeko kanpaina ere burutu dute. Izan, Hilbeltza zure izena gure izana izenburupean. 77 ekarpen lortu dituzte kanpainan eta beraien izenak ageri dira kartelean. Ta etxea arri-zarri, zuen nobelan guk ere geure, puntua nahi dugu jarri. Nobela beltzan astea denez, lau bersolari ekarri, eta ez gara kasualitatez, beltzez jantzita etorri. Bueno, hau da urtengo sardo berrie, gozatzeko modukoa. Lesakako Linjurren bordari 2014an, Lekarozko Larraldeari 2015an eta Lekunberriko Tokialai sagardotegiari 2016an lekuko hartuz, Aldazko Martintxonea sagardotegian irekiko da Hortziralean, urtarrilaren 13an, 2017ko Txotxeko sagardotegi denboraldian. Ordubiak aldera eginen da ekitaldi ofiziala. 2014an Donato eta Patxi Larretxea anaiak izan ziren sagardo berria dastatzen lehenbizikoak Lesakan. 2015an Dolores Redondo idazle ezaguna izan zen Lekarozen eta 2016an, pasaden urtean, Oinaz Bengoetxea pilotari leitzarra egon zen Lekunberrin. Aurtengoan nork irekiko duen sorpresa da oraindik ere. Lesakako Linjurren bordak, Lekarozko Larraldeak, Berueteko Behetxoneak, Aldazko Martintxoneak eta Lekunberriko Tokialai sagardotegiek osatzen dute Dolarea, Nafarroko sagardotegien elkartea eta aurten 250.000 litro inguru kupelaratu dituzte. Linjurren bordan 30.000 litro eta Lekarozen 40.000 litrotik ekoizti dituzte eta sagar urtea izan ez denez Baigorri aldetik ekarri behar izan dute sagarra. Euskal Nobela Beltzaren udal beka aurkeztu dute gaur eguerdian Baztango udalean. Bertan egon dira Txalaparta argitaletxeko ordezkariak, Euskal Nobela Beltzari buruzko astearen antolatzaileak eta Baztango udal ordezkariak. Gaur hemen aurkeztuko dugu Euskal Herrian literatura beltza sustatzeko Hilbeltza beka, eta udalak antolatu duen beka da Hilbeltza eta Txalapartaren laguntzarekin. Hilbeltza denek dakizuen bezala Euskal Nobela Beltzaren astea da, berriki pasatu dena eta 3 urtez antolatu duguna, eta Hilbeltza idazlekin solasean ekimenetik abiatu zen. Irakurle talde bada eta pauso bat ematea erabaki zuen eta Hilbeltza antolatzea. Zenbait ekitaldi antolatu ditugu 3 urtez eta beti nobela beltzaen aitzakiekin edo horren arrimuen. Esplikatu izan dugu zertaz nobela beltza, eta esaldi batean edo pixket laburtzeko horrein nuke botere harremanek azpientuzten pixke sortzen diren egoerak edo espazio ilun horiek agerien uztentuzten nobelak direla, ez? Pixkete hor pasatzen den guzia azaleratzen dutena. Orduen, nobela beltzarekin hasi ginen eta pausoak ematen segitu dugu. Bertze pauso bat eman genuen ganden urtean eta hemen aipatu nahi dugu web orri bat martxan patu genuela. Eta web orri hortan agertzen da nobela beltzari buruzko informazioa, elkarrizketak, hausnarketak eta bar. Eta, orai aste honetan adibidez, Lustondoren solasaldea sartuko dugu seguraski. Orduen, hori martxan da, eta orai bertze pauso bat emateko aukera sortu zaigu, eta baietz eman diogu dudik ez. Eta hemen ekarpen berri bat eginen diogu euskal literaturari, euskal nobela beltzari. Eta ekarpen hori zein de, beka unekin sortuko diren lanak edo gure ganatzea. Urte batez sormena izin de eta bertzatez itzulpena, gero esplikatuko duzte, Mikelek eta Josebak.
Eta gure asmoa edo gure hilbeltzaren aldetik konten gaude urte batez izanen dugulako euskal sortzaile baten novela beltz bat, eta bertze urte batez hor barna dauden novela beltz interesgarriak gure hizkuntzan eskuaran lehitzeko aukera izanen dugulakoz. Irakurle taldeen helburuetako bat izan da irakurzaletasuna bulkatzea eta bertze bat ere bai gozatzea, eta bi helburu horiek betekotugu pauso berri honekin. Orden hoxe gure aldetik konten gara, bekak aintzin eginen duelakoz, eta konten gara 2019 urtean, seguraski hemengo lehenbiziko lana izan dugulakoz gurekin, idazlekin solasean, seguraski. Apirilaren batetik Danonek, Nafarroko mendialdeko 7 nekazariri esne gehiagorik bilduko ez diela jakinarazi ondotik, tartean 2 baztandar, eta Sorian 20.000 behi buruko esne ustiategia egiteko proiektua dagoela jakinik, esne sektorearen orainaz eta geroaz gogoeta egiteko larun batean Elizondon mahai inguru jendetsua egin zen. Azitiko ziek eta enek antolaturik Miguel Jose Aristia amaiurtar nekazaria, Oier Villanueva, Nafarroko eneren esne sektoreko arduraduna, eta Mikel Iribarren, LB-ko koordinatzailea Aitor Azkarateren jauregi esnekietako kideren gidaritzapean aritu ziren. Mahai inguruan mehatxu berri hauei erantzuteko lehendabiziko urratsa izan zen. Mahai inguruaren sarreran Aitor Azkaratek esne sektorearen ibilbide historikoaren laburpena egin zuen. 20. mendeko 60ko hamarkadan frankismoaren autarkian mendialdean esnetako behiak hasi zirela aipatuz, eta horrekin denborarekin auniz aldatuko zen sektorea. Europako batasunean sartzearekin merkatuen zabalkundea eta berregituraketa eman zela jakinarazi zuen estatuen araberako kuotak paratuz eta sektorearen gainbehera ekarriz. Aristiak eta Iribarrenek aipatu zutenez, Espainiako estatuak 6 milioi esne tona ekoizteko baimena du, eta Frantziako estatuak 35 milioi tona. Azkarateko hartarazi zuen ekoizpen sariak aldiro goratzen ari direla eta esnearen prezia berriz jaisten. Eta horren ondorioz nekazarien errenten apaltzea eta jardueraren itotzea. Aristiak indarrean den ereduak nekazariak produktibitatera bulkatu dituela salatu zuen. Lan baldintzak gogorrak direla aipatu zuen eta kuoten kentzearekin gaizki zebilen sektorea makurrago ibiliko dela ustiategi handiei atea irekitzen baitzaie. Bide beretik Oier Villanuevak kuotak kenduz gero bodere guztia enpresen eskuetan geldituko dela erran zuen. Esne merkantzia utzean bihurtuz. Danoneri buruz orain artio beraiekin hitzarmena izatea bermea zela erran zuen, baina gaur gero ez dela hala. Halaber, batzui esnea ez biltzearekin bat, bertzea usteategi batzuei produkzioa handitzeko eskatu dietela jakinarazi zuen. Baztango agroekologia eskola herritarraren aurkezpena eginda hortziralean eguerdian Elizondon Arizkunenea kulturetxean. Ekimenaren bultzatzaileak dira Baztango udala, N sindikatua, Azitik Ozie plataforma, Anizko elkartea, Legate elkartea eta Joala Jo erakundea. Azitik Ozie elkarte bat da, pixket jendea bildu eta gauzak erein itentugunek gero ozitzeko, ez? Orduen beti agroekologiakin eta gure ingurunakin zerikusia dutenak eta Baztango garapenean eragina izango duten gauzak planteatzen dugulez. Azkenean hemen indugune da berez iten ziren gauz betzuk elkartu eta nola baitere denak elkarrekin aurkeztu eskola herritar bezala, ez? Baztango agroekologia eskola herritarra 2017ko ikasturtearen barne izanen dira asteburuan fruta arbolen inausketa ikastaroa emanen duena Xabier Rakizu. Martxoren 11an bertako haziaren eguna aurtengo edizioa Lekarozen ospatuko da, egitaraua goizeko 8:30 fruta arbolen neguko txerto ikastaroa. Goizeko 11:00 izanen da hazien trukea eta 12:00 Jagoba Rekondoren mintzaldia. Sagardo dastaketa izango da martxoan zehar Arizkungo Gamioxarre dolarean. Bazken aldizkatze ikastaroa egingo da apirilaren 29an Anizko jauregian irakasleak izanen dira Aitor eta Mikel Azkarate.
Maiatzak 20an eztigintza eta erlezaintzaren hastapenak irakaslea Jaime Anduaga. Abuztuan zehar fruta arbolen udako txerto ikastaroa elutzeko minditza komunalean. Irailan anizen bertako zuhaitz espezie eta barietateak ezagutzeko ibilaldia, irakaslea Xabier Zabaleta. Eta urrian egingo da sagardastaketa. Azaroan berriz, zerri mondonga ikastaroa teoriko eta praktikoa. Landa eremu bizien eta nekazaritza iraunkorraren bidean esne sektorea ere bizirik behar dugu goiburupean apirilaren baterako Elizondon eginen den manifestazio deialdia egin dute Baztan Bidasoaldeko hainbat sindikatu, gizarte eragile, elkarte eta erakundek. Hoien ordezkari Aitor Azkarate, Aniztarrak, Mari Jose Iparragirre, Elizondarrak, Miel Jose Ariztia Amaiurtarrak eta Baztandarra Kooperatibako Santiago Urrutia presidenteak manifestazioarekin bat egitera deitu zuten martxoaren 4ko agerraldian Elizondon. Landa eremu biziaren eta nekazaritza iraunkorren bidean esne sektoriare bizirik behar dugu. Alarma guztiak biztu dire, apirilaren batetik Danonek Nafarroako mendialdean 7 nekazariri ez die esne gehiago bilduko. Hori gutxi ez bada, Sorian bada proiektu handi bat, 20.000 behi buruko usitegi bat egin nahi dute. Lehengoan, kaparroson egin zuten, bat 5.000koa, han benpin zen inongore zalapartarik gabe intzuten, eta orai gauzek handitzen dira, eta horregatik, herritar guziei zuzentzen gara. 7 nekazari hauen orain, baina bihar gehiago izan daitezkenak, bizutenari eta 20.000 buruko esplotazio honi ekarriko duenari ez errateko. Garbi ez errateko. Baina landa eremuan etorkizunari bai errateko. Lurrari lotutako nekazaritza iraukorra. Enpleguaren sortzaile eta herri txipi bizitzeko atxikiko duen bultzatzeko. Gure inguru eta bazterrak zainduko dituela, duina eta bizi kalitatea ekarriko duena. Guzti horregatik, nekazarien eta konsumitzailean arteko aliantzak bulkatu behar ditugu. Landa eremua eta hiriguren artekoak, langileen eta baserretanen artekoak. Ez gara bi gorputz bakarra baizik. Batek min badu, gorputz osoari eri da. Ez, oraingo kinkari, bai landa eremu bizie eta bizitza justuari. Karrika atera aitezen, gaur, aski errateko eta bihar bidengarria den nekazaritza eta jendarte eremu justua erakarketzeko. Horrengatik, herritar guziek apirilaren batean Elizondon atxaldeko 8 eginen den manifestaldirat deitzen ditugu. Landa eremu bizia eta nekazaritza iraukorranen bidean. Esne sektorea ere bizirik behar dugu. Reino de Navarra elkarteak bazkide berria izendatu du Legasako Arotxa jatetxea. Ignacio Idoate elkarteko presidentea egonda bertan eta 2002tik Arotxak eraman duen ibilbidea gogorazi du. Baita Reino de Navarra elkarteak sartzeko zuzendaritza batzordeak hartutako ebazpena irakurri du ekitaldian bertan. Prestigiozko sukaldariak eta berrikuntza arloko ilusioak dira Reino de Navarrako jatetxen ezaugarri nagusiak, eta elkarteak 10 urte bete dituen honetan bazkide berri bat onartu egin du. Luis Miguel Lakar Arotxako sukaldariak sorpresa eta poza agertu du izendapenarekin, eta ohore handia dela adierazi du. Martxoren 27tik apirilaren 30 bitartean ospatuko diren ardo eta barazkien 9. jardunaldian parte hartuko du bertako jatetxeak. Ekitaldi bukaeran elkartearen oroigarri ere jaso du Arotxak. Bertan egon dira ere Bertizaranako alkatea Andres Etxenike, lagunak, familikoak eta komunikabide ezberdinetako ordezkariak.
en el 2007 con el objetivo de promocionar. Elizondoko lanbide eskolak urriaren 13an 50 urte bete zituen eta egun horretan ospakizun xume bat egin zen. Ikasturtean zehar ere zenbait ekitaldi egin dituzte eta oraingoan berriz maiatzaren 6an egun osoko besta eder bat egiteko asmotan daude ikasle, langile eta irakasle goi eta orainari diren guztiak. Egun horretan goizeko 10etan txalaparta eta aurrezkoa izanen dute eguna hasteko, ondotik kale jira joaldun eta txistularirekin. 11 eskola irekiera eginen dute baztango dantzariek. Argazki erakusketa eta bisitak gidariak ere izanen dituzte eskolan. 12 pilota partida jokatuko da eta ordu batetan gaztelu abesbatzaren emanaldia. Ordu 12 bazkaria izanen da eta ondoren bersolariak eta trikitilariak ariko dira. 5:00 8:30 oharkabe taldearekin dantzaldi izanen da, egun osoan zehar ostatua izanen da. Egun horretarako txartelak 35 eurotan salgai daude Donezteben, Titi ostatua eta Ostiz estankoan, Beran, Xuga ostatuan, Elizondon, Mendi ostatua eta Lanbide eskolan, Erratzun Iparla ostatuan, Iruritan Olari jatetxean, Leitzan Beatrizenea jatetxean eta Lesakan, Legarra estankoa eta Xaguli burudendan. Landa eremu bizien eta nekazaritza iraunkorraren bidean esne sektorea ere bizirik behar dugu goiburupean manifestazio jendetsua egin zen larun batean Elizondon. Deialdiarekin bat egina zuten Baztan bidasoaldeko hainbat sindikatu, gizarte eragile elkarte eta erakundek. Azken 25 urteetan zeuden azienda ikuluetatik 80% desagertu dira. Gastuen igoera eta esne prezio jaitsierak kalte izugarria egin die abeltzainei. Bestetik, Danone esne enpresa bilketaria 7 behi esne ikuluetatik ez da biltzera pasatuko, aste honetatik aintzinera eta hoietako 3 baztandarrak dira. Aipatu ere, Eneko ordezkariek Soriako makroikuluaren kontrako sinadurak aurkeztu dituztela Nafarroko gobernuan. Baserrian animalien erdia. Bizi naiz baserrian animalien erdia. Bertxotan kontatuko dizuet mundu guztiak dakian nola nagoen mendian bizidunen bilogian. Naiz egunero, hilarrak jo eta gero. Lanetik eta lanera beti nola ninteke ainero, kalera aleginero, sartuko naiz gerrillero. Lanez banago asea, ordaina ez da luzea. Lanez banago asea, ordaina ez da luzea. Mendigoietan egonagatik hause da nire leizea, emaidazu guraizea, gura dezadan aizea.
landa eremu bizien eta nekazaritza iraunkorraren bidean esne sektorea ere bizirik behar dugu. Alarma guziak piztu dira. Apirilaren batetik, Danonek Nafarroako mendialdeko 7 nekazariri, tartean eskualdeko 4, ez omen die esneri gehiago bilduko. Hori gutxi ez, Tasorian 20.000 behiburuko esne ustiategi bat egin nahi dute. Lehenago, Kaparroson 5.000 burukoa inongo zalapartari gabe egin zuten. Azkeneko 10 aldi luzeetan nekazaritzan oroar eta esnegintzan bereziki industria eta banatzaile handien neurriko eredua bulkatu dute. Produktibista, intensiboa eta industriala. Hala, gure mendialdetako nekazariak aldiro estutuz, bat ere erabakitzeko ahalmenik gabe, produkzio kostuetara ailegatzen ez diren prezioekin, diru laguntzen menpekotasunerekin, inbertsio handiekin eta lan baldintza gogorrekin, aterabiderik gabeko atekara eraman gaituzte. Europako merkatu bateratuak eta nekazaritza politika bateratuak, orain arteko administrazio publikoen neurri gabeko inbertsioek sektorea egiturazko krisian sartu dute. Eta kontsumitzaileek nekazaritzari buruzko inongo ezagutzari gabe esnearengatik prezio irrigarriak ordaintzeko kezkarik ez dute izan. Multinazional eta enpresa handien menpean ari diren estatuek merkatu handi eta libreak sortzeko tratularitzan nekazari txipien beharrak eta landa eremuetako komunitateen geroa ez dute egundaino serioski gogoan hartu. Hala, gure mendialdetako nekazaritza egitura desagertzeko bidean paratu dute landa eremuetan aspalditik heldu den egiturazko krisi sozial eta ekonomikoa bulkatuz. Baina nekazariak eta landa eremuak zafratzen dituen eredu sozioekonomiko berak, logika merkantilista aseezin horrek, hirietako eta lurraldetako bertze tokietako herritarrak eta kontsumitzaileak ere gogorki kolpatu ditu. Industria eta banatzaile handi horiek edozein kalitatezko elikagai saltzeko bat ere begirunerik ez baitute. Nekazariak galtzaile, landa eremuak galtzaile eta kontsumitzaileak eta herritar arruntak galtzaile. Haze eredua, ez oraingo egoerari, bai landa eremu biziei eta ekoizpen eredu justuari. Karrikara atera gara gaur aski errateko eta bihar bideragarria den nekazaritza eta jendarte eredu justuago bat eraikitzeko. Landa eremu bizien eta nekazaritza iraunkorraren bidean, esne sektoreak ere bizirik behar du. Donestebeko udaberriko feria 11. aldiz ospatu zen Hortzirarean maiatzaren 5 Donestebeko udalak Nafarroko gobernuaren eta Zederna Garalur eta Donestebarrak elkartearen laguntza antolatua. 14 baserritarreko 22 ari aurkeztu zituzten lehiaketara, azken urtetako kopururik handiena. Goizeko 11-etatik eguerdiko ordu batetara 10. ari lehiaketa egin zen Merkatu plazan. Lehiaketa hontan, Malerrekako Latxa arrazako ariek parte hartzen aldute eta aurten 22 buru aurkeztu ziren lehiaketara. 14 hartzainen eskutik. Lehiaketa ahari mutur gorri eta mutur beltzendako irekia bada ere, zenbait ediziotan gorriak bakarrik agertu dira.
Aurten berriz, 7 ahari mutur beltz ederra aurkeztu ziren. Hoien artean, iaz bezala, Dona Mariko Zabalteneko Jose Mari Indak aurkeztutakoarentzat izan zen 120 euroko lehenbiziko saria. Bigarren saria 70 euro Beintza Labaiengo Inarreako Pablo Elizondoren ahariendako izan da, eta hirugarrena 50 euro Ezkurrako Ibiako Ascension mindegiarendako. Mutur gorrien atalean 15 buru aurkeztu dira eta diru kopuru bera izan dute saritzat 3 lehendabizikoek. Lehenbiziko saria Dona Mariko Epeleoako Kontxi Bazterrikak aurkeztutako ahariarentzat izan da. Bigarren saria Oizko Peletxeneko Luxi Teletxeak lortu du eta hirugarrena Dona Mariko Solameneko Nikolas Lasagak ahariak eskuratu du. Alfredo Basterra albaitariak, Patxiku Mitxelena Zubitarrak eta Xanti Uterga Donestebeko alkateak osatu dute epaimaia. Baina dena ez da ahari lehiaketa izan eta eguraldi lagun Hazienda Feri ederra gelditu zen Hortzirale Guerdian, Martin Anaiek eta Mikel Mendiburuk aurkeztutako behi zaldi eta astoekin. Gainera, azken urtetan bezala, Elizako gorapean izan ordez, Bordatxo aldeko aparkalekoan bildu diren eskualdeko eskulangilek eta Donestebarrak elkarteko merkatariek ere beraien produktuak atera zituzten eta horrek lagundu du feri giroa ederragoa izatea. Esnetako behien sektoreak bizituen kinkari buruz solastatzeko Baztango udalaren ordezkaritza Kaiku kooperatibaren arduradunekin bildu zen maiatzaren 4an. Joseba Otondo Baztango alkatea, Mikel Ortega alkate ordea eta Florentino Goñi zinegotzia Kaiku kooperatibaren presidentearekin, Jose Urrestarazurekin, kudeatzailearekin, Ales Garmendiarekin eta kooperatibaren Baztan Urdazubi Zugarramurdiko administrazio kontseiluko ordezkariekin Jon Arretxearekin bildu ziren. Bilera Urnietan egin zen Kaikuren egoitzan. Danonek Nafarroko mendialdeko 7 nekazariri esne gehiagorik ez biltzeko hartutako erabakiaren ondotik, Kaikuk kaltetutako nekazarien esnea hartuko du. Donesteben apirilak 28tik maiatzaren batera ospatu zen 10. pintxo lehiaketa. Parte hartu duten ostatuak Amestia, Irrintzi, Elkafe, Mikelo, Pepas, Xanti eta Titi izan dira eta beti bezala 2 sari banatu dituzte. Epaimaiaren irabazlea Amestia izan da, bozkatu duen jendearen arabera eta publikoaren saria berriz Pepasek. Bozkatu dutenen artean Bodegas Inurrieta Ardolote bazozketatu da. Honen irabazlea Aritza Arriola Zunbildarra izan da. Aipatu beharra inoiz baino pintxo gehiago eman direla eta izugarrizko jende pila etorri zela eta honek giro aparta jarri zuela herrian. Ostatuak egiten ari diren lanarengatik ikaragarrizko maila lortzen ari da lehiaketa. Sariak maiatzaren 10an asteazkenean banatu zituzten Donestebeko udaletxean. Saria eman zutenen artean Xanti Uterga, Donestebeko alkatea, Inurrieta upategiko Felipe Lizardi eta Iruñako Alhambra jatetxeko Ignacio Idoate sukaldaria zeuden. Nafarroko hondakinen kudeaketan lanean ari diren erakunde publiko guztiek, Nafarroko gobernuak, Nafarroko hondakinen mankomunitate guztiek eta Baztango udalak, etxe eta komertzioetako hondakin organikoak ongi bereizteko, ekintza eta ohitura egokiak sustatzeko eta gai organikoa tokian tokiko bilketa sistema erabiliz bereistearen garrantzia nabarmentzeko sensibilizazio kanpaina bat aurkeztu dute gaur Donestebeko mankomunitatean. Bertan Baztan Bidasoako hautetxiez gain teknikoak ere izan dira. Bueno, azken batean kanpaina hau Nafarro osoan zabaltzen den kanpaina bat da, ez? Zarbait gisa organikoari aurre egin zaio alde guztitikan, zertaz ikusten dugu geunek o pigrinek eta beste hainoko legiak errantzuten bezala o aurkezten den bezala, murrizketa handi bat eman behar digula. Naizik eta gu haindikan Bortziri mailan eta eskualdea honetan eta bestzetan 37 inguruan ibili, urte handirik gabe, hemendik 10 urten barnean, 170 eta jetzeko helburua izan behar du. Eta hostarako dudik ez dago leloa dela, hemen daukagun leloa dela biharrezkoa. Organikoa, bai, mila esker. Erran behar dut, zertaz azkenean horreri egin behar digu aurre, ez? Erran behar digu, erretan aldugu, hori dela garrantzi handiena duena zaborran arlo guziak, ez?
dudarik ez dago, bitartean, bakotxa bere edukiuntzirat botatzeak ere izugarrizko garrantzia duela. Binon organikoari, naiz konpostan bidez, edo naiz bertze izten bidean bidez, beharrezkoana da aurre egitea. Eta hortarako kanpaina honetan, baditu atal ezberdinak, hasiera batean da publizitatean aldetik zatitxo handi bat, baina aurrego izanen dire ere, gobernantzan dagoen lege hori eta onartzen direnik hainbat gauza aurrego, izanen dire zerbait gisa retorno dituko zaion bat ere, ez tasan murrizketa bat, azken batean pixko bat jendia motibatzeko gehiago, eta geixo ere horren bidez azkenien kontzientzia pixko bat zabaltzeko. Ez dakit, arlo honetan guk inguruntako medioakin dudik ez dago egin behar dugula publizitate pixko bat, eta ere nik uste dut hiru eskualdea, bakotxa gure aldetik alduguna egin behar dugula gai honetan aurre egiteko pixko bat. Ez dugu bertzela inondik ere gure helburutat aietzea. Herri txikietan konpostan bidez, hori da iztenbiderik errexena, hobekiena eta merkiena, eta eskualdea hondigotan, bertze edozi mediokin, atezatekoakin, eta ez dakit eskualde honetan, bada herri bat, zabaldua dagoena ere, kontenedore marroia. Eta hortik aparte, sortzaile handiakin eta bereziakin biltzen dugu ere, atezate, Erneduti Bardinan, ostalaritzan, eta holar segitu beharko genuken. Hemen badire eskualdeko hautetsi gehiago eta mankomunitate gehiago eta bar, eta haiek ere, zerbait erran nahi badute eta erreten badugu, denen artean, ez dakit, nik uste dut hemen diren medioak eta hemen zinetenak badakigular egoitxe betxe denak zertan gabiltzan, ez? Baina, gonbidapen bat egin zabal-zabala parte hartzea kanpaina honen barnean. Urtebeteko prozesuaren ondoren, Nafarroko hainbat herri eta eskualetan tartean Bortzirietan eta Leitzalde Urumealdean hitza hartu dute etorkizun politikoaren inguruan. Denera 7.781 herritarrek boza eman dute. Deituak zeudenen 128,63%. Tartean, 1.914 lagunek Bortziritan eta 1.579 Leitza, Goizueta, Areso eta Aranon. Bortziretan Arantzan 310 boz bildu dituzte 170,38, beran 626 bozka 119,69, Etxalarren 178, hau da 126,87, Igantzin 215 bozka 141,59 eta Lesakan 585, hau da 125,87. Mendialdean berriz Aranon 59 bozka 161,56, Areson 105, 142,51, Goizuetan 404, 163,22 eta Leitzan 1011, hau da 140,04. Erantzun beharreko galderak desberdinak izan dira Bortzirietan eta Mendialdean. Nafar gisa Euskal Herri burujabe bateko herritarra izan nahi duzu, galderari erantzun diote Bortzirietan. Arantzan botoa eman duten 310-tik 288, hau da 192,80 baiezko eman dute. 7 ezezkoa, 12 xuri eta 3 boto baliogabeak ziren. Beran 626-tik 610 baiezko eman dute, hau da 197,54, 10 ezezkoa eta 8 xuri. Boto bakarra izan da beran baliogabea. Etxalarren 178-tik 171 baiezko eman dute, hau da 196,07, 4 ezezkoa eta 3 xuri. Igantzin 218-tik 188 baiez erantzun dute, hau da 192,09, 8 ezezko eman dute, 8 xuri
eta bat izan da baliogabea. Lesakan berriz, 585-etik 553 baiezko eman dute. Hau da, 184-berrogeita-hamairuak. 18 ezezko eman dute eta 12 xuri eta 2 boto baliogabearekin. Mendialdean berriz 2 izan dira galderak. Nahi alduzu Nafarroko herritarro gure etorkizun politikoa modu askean erabakitzea, eta baiezkoa bada, nahi alduzu Euskal Herri libre bateko herritarra izan? Bieri baiezkoa eman diotenak goizuetan, 404-tik 368 izan dira, hau da 181, eta leitzan 1011-tik 922, hau da 181 kakotxo gehiak. Areson berriz, 108-tik 104 eman dute baiezko botoa, hau da 189 kakotx 0,5, eta Aranotik 59-tik 54 eman dute baiezkoa, hau da 181 kakotx 5. Baztango gazte kuadrilla batek Lekarozko kampuseko hizkuntza murgiltze zentroa delakoa okupatu dute. Paraje honetako izen zarra berreskuratuz abeltegia. Eraikin hau lehen monasterio zaharreko abeltegia baizen. Gazteek baztanen etxe bizitza duina eskuratzeko duten arazoak eragindu eraikin hutsa hau okupatzea. Orain abeltegiko gazteek bideo bat zabaldu dute non ageri den eraikinaren irudiak eta bertan egiten ari diren ekimenak. Baztango ur, lur, zuaitz eta zingirartean ezkutatutako iluntasun honek gure argitasuna behar du. Ureztatu eta loreztatu dezagun. Hutsa egon den eraikin honi hautsak entzera torri gara. Ametsez eta konpromesuz betetzera. Ez dugu desalojen beldurrik. Gu etxe bizitzaren kontzeptu aldatzera gatoz. Ez dugu bizitzeko etxe batea makarri pentsatzen, baizik eta etxe bizi bat lortzea dugu helburu. Hilik dagoen eraikina gure ametxek berpiztuko dute. Elkarbizitzarako espazio bihurtuko dugu. Herriaren birika izateko sortua da eraikin hau. Una ilusión que nació de una idea de movimiento para la libertad de un espacio que necesitaba un aire nuevo. Gure eskutan duguna denona da, eta denon artean sortutakoa magikoa bihurtuko dugu. Urrotzakin egon arren, egingo ditugun proiektu guztiekin abeltegia sutan jarri behar dugu. Iniziatiba desberdinendako elkartokia izateko. Ausarta gara. Gai gara. Gai gara. Ure sorkuntzak ez baitu etenik. Hirugarren mailara igotzea lortu du Baztan futbol taldeak. Pasaden larun batean Azagran jokatutako partidan erabaki zen igoera. Gora beraz betetako partida baten ondotik eta dena galdua ikusten zutenean, 80. minutuan Xabier Gil erdiko atzelariak sartutako golak eman zien igotzeko txartela baztandarrei. Asteazken arratsaldean omenaldi xumea bezain unkigarria egin zien Baztango udalak Baztan futbol taldeko jokalariei. Joseba Otondo alkateak egin zien harrera. Ongi etorri Baztango udaletxerat, denen etxerat, zuen etxerat ere bai. Eta zorionak, asteko eta behin, aurretzurtez, lortutako emaitzangatik, Baztan futbol taldea 3. mailara berriz ere ekartzeagatik, baina kasunta zuen merituangatik eta hilako denboraldi guztiarengatik. Eta nire gauten duen, eta ja hor luzaz egotik badugun, eta kaso, nor daki, goitiago ere egin. Ez nahi zamitz luzatzeko, baina futbolai buruz solasterakoan, dago txiste moduko bat, ez? Futbola zer rote den. Eta hartzen dute batzuk, 22 milionario balon baten niberetik. Eta, hori futbolan parte bat, futbola gozteria da, futbola da, amitzetan sentimentu bat, futbolaren inguruen herriek biltzen dire, futbolak atxikimenduak sortzen ditu, futbolak pasioa bizten du, eta futbolaren inguruan balio positiboa mitzere biltzen dire. Balio positiboen ondoan bezala, hor dago elitezko futbol bat, erran bezala milionariena eta balore eskaz xamarrak dituena. Baina badago, herriko futbola, zuek ordezkatzen duzuena, eta alde hortain guzti importantia den, zuek ere konsiente izatea, ez? Hor aurkile bat badire, zuen idea, eta zuek egiten duzuen hori, eta nola egiten duzuen hori, gero, bertze gaztek usten dute, eta hortek ere ikesten dute, ez? Eta futbola zizkuntzatan egiten dugun, ze balorera sentitzen dugun, laguntasuna, talde lana, elkartasuna, diversitatea, gauza horiek importanteak dire, ez da beti irabaztea moz. Ni baino bedakiz ez, horren, alferrik ibiliko nahiz hemen orai pontifikatzen.
Baina, hori da, futbol hortan sinesten dugu, uste dugu futbol hori zuek ordezkatzen duzuela, eta hortan segi, eta eredugarri izan, herriko bertzen aztu izendako, eta urte amintzezunek segitu ezala. Zorionak beraz. Inigo Iturralde kirol zinegotziak eman zien oroigarria. Bastan futbol taldeko kapitaina Luis Iturririak ere eskaini zituen hitz batzuk. Talde guztiaren hitzean, eskerri udalari festuengatik, entrenatzailei eta direktiba guztiari. Denei parte hartu dugu eta gero zali txalotu beharko dugu ere bai. Ondoren, jokalari guztiak sinatutako kamiseta oparitu zioten alkateari. Opariari ohore eginez Otondok jantzi zuen kamiseta. Ondoren, udaletxeko balkoira atera ziren jokalariak eta hainbat herritarren eta futbol zalen txaloak eta eskerrak jaso zituzten. Lamiputzu abes batzari eskainitako iturria konpondu eta berriz ere martxan patu du Baztango udalak abes batzaren 75. urte betetzean. Martxa jartze ekitaldian abes batzako kideak eta udaleko ordezkariak egon ziren. Abes batzaren kide den Josune Makibarrek honako hitz hauek eskaini dizkio Xaloa telebistari. Gaur elkartu gara, lehenao, orain dela urte batzuk, bastante urte, egin zen iturri hau eta plaza hau, enparantza, hortxen jartzen du, Agrupazion Koral de Elizondo, osea, Elizondoko abes batzai. Eta gero iduridunez, fuga batzuk eta hola zeren, eta urte askotan iturri hau egonda bat ere movimentui gabe, moztu zuten, bai. Eta, pena zan, zati zagoen pixket, utzie. Eta, aurten, da 75 urte koroa hasi zela, aurten ospatzen dugu, eta, erregalu bat bezala, bide, udaletxek egin digu, ni uste, erregalu bat bezala, berriz martxan jartzea, eta ilusio handia egin dugu. Eta hemen elkartu gara, aldugunak, korokoak, zati batzuk lanean daude, beste batzuk ez, eta orduan, aldugunak elkartu gara, eta hortarako, ospatzeko hori.
Hay que hacer más, cuéntame.
Katalunian bizi den salbuespen egoera salatzeko eta Kataluniako herriarekin elkartasuna adierazteko bat atzean Elizondoko plazan 120 lagun inguru bildu ziren. Kataluniarekin bat, demokraziarekin bat leloarekin urriaren bateko galdeketari atxikimendua emana izan zioten eta Espainiako gobernuaren jokamolde autoritarioa gogor gaitzetsi. Bertzalde, helduden asteko larunbatean, buruilaren 30ean, Elizondoko plazan eguerdiko 12 bertze elkartaratzea eginen da. Halaber, buruilaren 28an egiteko den ohiko osoko bilkuran, Baztango EH Bilduk Kataluniaren aldeko mozioa aurkeztuko du. Euskal Herritarroi ere, Euskal Estatua sortzea ezinbestekoa zaigu gure eskubide demokratikoen berme bakar gisa. Subirautzaren alde, askatasunaren alde, herrien arteko elkartasun internazionalistaren alde, demokraziaren alde, gaur eta beti Kataluniako herriarekin. Bizka Katalunia jura! Bizka! Gora Euskal Herria! Gora! Independentzia! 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 Baztango udalean emandako prentsaurrekoan Euskal Herrian literatura beltza sustatzeko Hilbeltza bekaren irabazlea Miel Elustondo Azpeitiarra izan dela iragarri dute. Joseba Otondo alkate eta epaimahaikideak eskualdeak literatura beltzarekin duen harremana nabarmendu du Jose Antonio Loidiren 15 egun urgainen edota Mariano Izetaren lanak gogora ekarriz. Idazleak erran beharko du. Idazlez bai naiz, nekez errantzetan halko dut. Irakurle bezala, bai estimatzen dudala, garai bakoitzan, garai hortan dauden, gorabera sozial hoien berri ematen duen novelagintza. Eta nolapait ere, novela beltzak gizarte baten kontradikzioak miatzen ditu, aztertzen ditu, eta horiek testuinguru bezala ibiliz, gero kontakizun eta narrazio xarmantak ematen ditu eta irakurle hortan harrapatzen. Mariano Izetak euskarazko bigarren novela beltza, Dirua Galgarri, 1978ko hamarkadan idatzi zuen eta pentsa, Parisen kokatua. Beraz, Baztandik, Elizondotik, Parisen kokatzen zen olako istorio aski beresi bat kontatu zuen. Eta nik uste hori aski gauza ederra eta balioan hartzekoa den. Iduritzen zaigu mundua orain deskubritu dugula, baina munduan barna gutienez buruz eta pentsaketaz aspaldi zebiltzan. Eta bertza honitz, harat mugitzen ere bai. Miel Elustondok hartu du hitza eta Kataluniako erreferendumaren aldeko kamiseta jantzita eskerrak eman ditu. Lagin irabazleari 3.000 euro emanen zaizkio hasiera batean, irailean, 2017koan. Eta idatzi akitzerakoan bertze 3.000 euro. Bertzalde, ez dakik ez zuenez, iragan irailaren 11an diadaren karietara 2017ko irailak 11 izeneko paketea jarri zuen salgai Kataluniako Asamblea Nazionalak. Funtsean, bizkarzorro bat, eta barnean t-shirt elastikoa, paperezko kapelua eta haizetakoa zituena. Hala ere interesgarriena, haizetakoaren gibelaldeko informazioa. Pakete hark 15 euro balio zuelarik, 6 euro zegozkion produkzio, logistika eta banaketari. 2,60 bez zergari. Gainerakoa, asambleak egin ohi dituen kanpainak finantzatzeko zen. Ondarrekoz, asambleak jakinarazten zuen pakete bakoitzaren salmentaren 6 euro baietzaren aldeko kanpaina bultzatzeko erabiliko zituela. Nik gisa berean jokatuko dut. Euskararen langile autonomen lan prekarioak laguntzen banau bederen. Produkzioa batetik, zerga bertzetik, jakinarazten du jasotako diruaren partea, 6 euro baina unitzez gehiago, hilbeltza beltza astea eta kanpaina bultzatzeko erabiliko ditudala. Zortzi zazpi, sei
badin. Adizkide bide lagun, ikaskidea, euskara da gure zure, eta nirea, txikitaka, txipitapa, oroimenaren bidea, zer ginen. Ikimatin batin biak, ume baten bizendiak, bikimatin batin biak, errekak eta mendiak, oinaz desakan erditu, antiru mairu biditu, zortzi zazpi, sei bost, lau, hiru bikimatin. Ikimatin batin biak, ume baten bizendiak, ikimatin batin biak, errekak eta mendiak.
gaurkoan aurkeztu nahi genuen Baztanen abiarazi dugun zerbitzu publiko berri bat. Kasu honetan, harragia zatitzeko zerbitzua. Zerbitzu hau emateko lehendabiziko pausuek aitzineko legealdien, aitzineko legislaturan abiatu ziren. Orduen, 2014an dagoeneko lehendabiziko inbertsioak intziren, gela hau bera. Gela hau egiteko 92.000 euro inguru inbertitu ziren. Eta Europatik, hori inalizateko, 30.000 euro inguruko diru laguntza eskuratu zen. Orduen, gela hori indik, guri tokatu zaigune da, hau pixke bat hornitzia, betetzia. Alde batetik, erraioi montatu da, egokitu da, hobekia horranta, motordun gura ekipi bat ere jarri de, eta horako bertze lan batzuk, eta guri tokatu zaigun aldetik, goiti-biti 23.000 euroko inbertsiona egin. Horrek erran nahi du, aitzineko legealdian itzenekin eta untekoan, 110.000 euro inguru inbertitu direla udaletxean aldetik zatitzeko gela unendako. Aldi berian, hiltegia gestionatzen den enpresak ere, bere inbertsiona egin du, gero igual esatik esplikatuko du, baina utxian, ontziratzeko makine, erosi du gestionatzen den enpresak, hau da, enbasado albazio egiteko, haragia esiatzeko makine ere bai, haragia xerrakatzeko makine ere bai, orduen udaletxeak nolazpeit egin du, hemen beti egonen den inbertsiona, eta gestionatzen den enpresak berriz, hemen txetik, noizbait ere aldatuko balitz gestiona bereiek eramateko makinerian. Hoi arranta, ganden azaruan, ohiko osoko bilkura egin duen, betiko pleno normala udaletxean, eta pleno hortan zatitze gela ibili ahal izateko prezioak behin-behinean onartu gintuen. Gestionatzen den enpresak proposamena intzakun, udaletxeak ontako bantzuen, eta horri hasierako onarpena mantzaio, behin betikoz onartzen dela, ja prezio horiekin lana inen da. Konten gaude, manden pausunegatik, Baztanei buruz zerbitzu importantea delakoz, zatitze gela inbertzela erabakizelaik, aitzineko legealdian, hiltegiaren gestionerako foro bat montatu zen udaletxean, eta han, 3 helbururekin pentsatu zen hau egitea. Alde batetik, herritarrei orokorrean zerbitzu berri bat ematea, bertzaldetik, salmenta zuzenean aitu nahi duten baserritar nekazariei zerbitzuei eskaini ahal izatea, eta bertzaldetik harakinei ere bai. Beraz, horiek izan ziren, 3 publiko nagusiak unen erabilerari buruz. Pentsatzen dugu unek hiltegiarrendako ere lan berri bat ekarriko duela, eta lan berri bat kartzen den neurrien hiltegiarrendako ere interesantia izanen dela. Aipatu nahiko genuke ere bai, 2016ko udan hiltegiaren gestionea aldatu zela, adjudikazione aldi berri bat ireki zen, irekia nahi zuten guziendako, eta kasuntan Baztango hiltegia SL-ek hartu zuen, eta geroztik Baztango hiltegia SL-ek gestionatzen du hiltegia, udal hiltegia, zerbitzu publikoa, emateko borondatea duen hiltegi publikoa. Eta horiek erranik, udaletxeak bere konpromisoa mantentzen duela, zerbitzu publiko hau handitzen gateko, baina handitzen gangabe ere dagoena mantentzeko, eta hortarako behar diren inbertsioneak egiteko ere bai. Dagoeneko urtealde bat du hiltegiunak, eta ibili arazteko, aldiero zahartzen diren, ondatzen diren gauzak berrituz behar diren, hortan ibili gara eta hortan segitzeko intentzioa dugu. Eta horiek errandik, deus gehiago ez, behar duen guziak, hemen txendura zerbitzu berri bat, aski unat etortzea, eta zerbitzua emanen zaiela. Baztandarren biltzarra elkarte hausnarketa urtean dago, duela hilabete batzuk aipatu zituzten zailtasunei bertze-arazo potolo bat gehitu behar diote orain. Azkeneko urtetan, Baztandarren biltzarra elkarteko kide kopurua jauste ingan da. Azkeneko urtetan kide gehiago atratzen ziren sartu baino. Eta azkeneko urte hontan, precisamente, kide pila bat gandire, eta orduen antolakuntza aurrera eramateko zailtasun pila bat ditugu. Orduen, ez dakigu guk gaudenekin bakarrik, besta hau aintzineten ematen aldugun, atratzen alden, hortako konbokatu dugu bilera hau, jakiteko jendia prest dagoen, ardura batzuk hartzeko, elkartean sartzeko, eta gurekin kolaboratzeko, zenbat gauden jakiteko, eta besta aurrera eramaten alden, bai edo ez erabakitzeko azken orduan.
Honi konponbidea bilatzeko abenduaren 29-rako baztandar guztiei zuzendutako bilera bat deitu dute. Egun horretarako behar adinakide hurbiltzen ez badira erabaki argia du baztandarren biltzarra elkartak, ez da baztandarren biltzarra besta eginen. Bilera arizkuneneako Sabaian izanen da abenduaren 29-an, hortzirala, arratsaldeko 8:30. Bitartean elkarteko kidekin harremanetan jartzeko bide eta modu ezberdinak erabili daitezke. Adibidez, elkarteko kidengana hurbildu, baztandarren biltzarra abildua@hotmail.com mailbidera mezu bat idatzi, Facebook bidez, edota abenduaren 29ko bilera. Atea denendako irekita dagoela azpimarratzen du baztandarren biltzarra elkarteak.
ole olentzero, fantxiken gargero, ole olentzero, fantxiken gargero, ole olentzero, fantxiken gargero, ole olentzero, fantxiken gargero. Fantxiken badugu denentzat opari, Txikentza jostailu, ta ropa ugari, termiko beroak ez pasa hotzarik, ta sujetadore taietan ugari. Horra, zatoz, fantxike dendara, baserritar jantzietan baduzu aukera, gonator korpiñoak zapinta mandarrak, etorri eta probatu kolorea barrak, ole olentzero, fantxiken gargero, ole olentzero, fantxiken gargero, ole olentzero, fantxiken gargero, ole olentzero, fantxiken gargero. Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goixotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak trufak urrakin egina txokolate almendrarekin, txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak, eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bisita web orria. Arizkunen ordoki industrigunean Indauto tailerra. Autoen mekanika, elektrizitatea, haize egokituen konponketak, zirriken aldaketetan eskaintzak. Indauto tailerra ordoki poligonoan, 9 4 8 4 4 8.